Bai, ea zer gertatzen da Hernanikin eta Bigorekin. Hori da, basia partidu Ordiziarrak atera dute baloia, aurrera eta hortxe bi taldeak burrukan. Egia esan, aipatu dugu, printzipioz Ordiziak ez luke arazorik izan barko, baina bakizu, Errubia kirol gogorra dela eta dozer gauza gertatu litekela. Hortxe Ordiziarrak lehen erasoan, Imanol Aldanondo Idia Zabaldarra zen hor lurrera joan dena, eta partidako lehen tuxa izango da. Aurretik 40 minutu ditugu lehen zati honetan, eta esan dagoa, ea gaurkoan zer ikusten dugun, ez? Aipatu izan dugu, Ordizia talde irregularra oso izaten ari dela aurten, baina ez dakit, aurrekoan partida ikusteko aukerarik edo izan zen, ez? Zer gertatu zen Pepe Rojon? Ba, nik uste ikusi genula benetako Ordiziarrak, ez? Espero genuen taldea. Nik beti esan izan dizut, hala ere... Kontuz hor arriskua, joan Tudela lapurtu du baloia, 22 barruan sartu da, lurrera bota dute. Mikel Aizpurak atera du baloia, mugituz, ongi atzera, Danik Rolentza, Danik Rolek Richard muagututiari, Samoarra aurrera, lurrera bota dute hau ere. Ordiziarrak hor laguntzara, baloi hori garbitu eta ateratzeko intentzioz. Eta epaiak hor jokoa geratu du. Bai, baloia eskukin atzeaka botatzea hori zigor golpea. Zigor golpea, ez da? Bai, raken ezin dezu baloia atzeraka bota. Aldezuna da hartu, besteik ez. Bestela ez, hori da. Bueno, kontatzen gari zinena, Salvadorren. Bai, nik uste ikusi genula benetako Ordiziarrak, ez? Esan dizut beti nire iritzin oso talde polike gendukela, temporada guztin zehar, eta harritzen zitela benetan, ba, hoi, iten nahi ginen. Puntu bajo horiek ematen ari zena taldea. Bai, eta hoi, nik uste ikusi zala oso talde kompletoa, gaina etxeko jende askokin, kanpotarrak bai oso ondo jokatzen, ba, hoi, nik benetan espero nun taldea, bai, eta oso joku dinamikoa egiten, bai alde batetik bestea zabaltzen, eta garrantzitsue beti esaten duguna defentsa oso honekin. Eta esan aurten hori da agian Ordizio betoen egiten ari den lana. Hortxe da Danik Roll, ea gaurkoan fit dugun australiarra. Bai, barrura Daniren lehen ostikoa, beraz hortxe ditugu partidako lehen 3 puntuak. Hanpo Ordiziarentzat, bai lehen 3 puntuak, Hanpo Ordiziarentzat, bigarren minutuan, eta ea honek nola jarraitzen duen. Bigokoak zelaier dira. Eta ea zer reakzio izaten duten, aurrera bota du baloia, 10 zenbakiak Maguna dugu. Arazorik gabe hartu du hor, Xier Alvarez de Blatek, aurrera egin nahian, lurrera joan da. Baloi hori gurea da, atzera Danik Rolli, ostikoz australiarrak ongi aurrera. Ies egin dio baloiak Galiziarrari. Orain honetan bai hartu dute, ostikoz aurrera. Eta ongi, kanpora tuxa izango da. Eta aipatzeko baita ere, Bigor Rugbik, bai, atzerritarrak esan, begi hona izan dute, fitxatu dituzte jokalari onak izan dira normalen, baina horretaz gain, etxeko jokalari pare bat oso onak zituzten, ez, maila altukoak, baina aurreko urtean, geratzen zen bakarra uste dute Blanco izan zen azkena, ez? Bai. Sanboiarara, edo nola joan zen, beste talderen batera joan zen. Blanco zeuken pasaporte australiarra baita, eta Australia aldea bueltatu zen. Hori da, ez Blanco orduan, beste bat, mutila bai. Baita ere bizardun bat hor bazuten jokalari oso on bat, eta urtekoan ikusi du Altamira, baina beste talde batean, beraz, zaila da horrelako talde txikientzat, ez? Txeko jendea hon ateratzen zaizu, baina noski, azkenean beste talde egindar gehiago dute, ez? Eta jokalari hori ere galdu egiten dituzu, ez? Hala ere, normalena da olako taldetan, etxeko jokalari honak Frantzia aldea jutea, edo Australia, Nova Zelanda aldea. Hori, behintzat, pausu bat igotzea, ez? Bai, eta ez lehenengo mailan bertan geratzea, bai. Baina hori ere gertatzen da. Eta oraingoan zigor golpea Galiziarrentzako. Eta badirudi, bai, tuxaren bila joango da. Zuzenean Altamirara, baloia baina Altamira auzora. Altamira zelaitik kanpo. Eta tuxerako pres, Ferreira sekaterako du. Eta esan gaurkoan, eguraldia behintzat alde dugu, Balara egiten duen eguraldirako atzean jende gutxi iker. Bai, bueno, nik uste jendea aste santutik bueltan, eta bueno, betikoa. Egia, luzeak dira aste santuak egia. Bai. Irakasle jendea, eta... Eta ikasleak, eta... Ba, kontuz horra arriskua, eta entxegua! Ez. Ez? Ez,
Linierak markatu do fuera. Joño, bide guztia egina zuen. Bai, Hor, espero. despiste ederra izan dute Bai. gaina ordiziarrek, bukaeran Bai, saiatu dira moletik. geratzen, baina moletik oso ongi atera da, eta arrisku ederra esan bezala, bueno. Oso irtera ona indo moletik, eta bai. Baina, bueno, ez da izan, ezer eta tuxa izango da ordiziarrentzat. Txe Miguel García, Naparra, baloia ateratzeko prest. Ai, lastima ies egin du baloi horrek, gaina gurea da. Bai, Mikel Gartiak harrapatu do baloia. Baloi atzera, Dani Kroll, ostiko, zurrundu du bentsa baloia, garrantzitsua da. Zelai jabetza, ez baloi jabetza bakarrik, baina bueno, ez da oso urrutira joan hori. Eta arrisku egoeran jarraituko du Anpordiziak. Garrantzitsua defentsa ona egitea, Partidu hontan behaiek ez badute ikusten joku ezin dutelain. Orduan, da, taldea nola ez dauken ez errez jokatzeko hemen zabaldu baloie, itela alian. Orduan, defentsa oso garrantzitsua gaurko partidun. Eta konzentratuta egon behar da. Bai, jauna, hortxe atera dute arazorik gabe, segi zenbakiak Fernandezek harrapatu du, eta berriz ere Molarekin badirudi, garbi dutela gaurkoan ez, Galiziarrek hori dela bidea, Etxe Bumarrara iristeko eta ongi ari dira gainera bultzan. Hori da, guztia lurrera, eta epaia jokoa. Bai, mol bat hor pitatzen dona da, Ordiziak mola derrumbatu dola nahita. Eta zigor kolpa izango da, eta horrengoan pentsatzen dut makiletara joango direla. Ba ez? Ba ez, tuxaren bila, Bai. Hauek bai, Hauek ere- 5 puntu bila eta dira. Bai, eta askotan hori egin izan dute ez, partida asko iriki, Bai, puntu askoko partida izan da dila, ez? bai, hoi da. Eta bonusaren behintzat, bila bai, joan. bonusen bat ateratzea, bat edo bi. Egia esan une honetan, Bigok etorkizun argiagoa du Hernanik baino, ez? Hernani da, zaien duena. Bueno, egia esan, guain ezakit nola haren, baino azkeneko jornadan ustet 3 puntua zehola Hernani. 3 Bigoa, puntura. Bai. Horregatik esaten dizut, Bigoke bai asko jokatzen da partidu honetan. Eta... hoi pantaia izan da nire Goltuzor. ikuste dut. Bai, hementxe dugu sailkapena. Eta Hernani azkena 21 punturekin eta Bigo 24ekin, bai, 3 puntuko tartea. Eta dagoeneko Bartzelona da hurrengoa, eta Bartzelonak 30 puntu ditu. Beraz hor bai, salto handiagoa dago. Ondo. Jano Richardek plakaje oso ona indo eta Jano baloie lapurtzea junda eta retenidoa pitatu do zigor golpea. Oso ondo, baloia guretzat eta hortik ateratzen garen, azkeneko 5 minutuak, gure 22 barruan baiara matzagu. Bai, baina egia esan da ere, defentsa ona ikusi dugu. Bai, defentsa ona, hor susto txiki bat ere Bai. izan dugu, eta hobe bazpare beti urruti Bai. mantendu. Bai. Beti hobe urruti mantendu, eta horixe egin nahi izan du Kori Gostigorrekin. Zelai erdi ingurura joan gara. Eta Mikel García berriz, tuxo ateratzeko prest. Atzera Dani Krolentza, Dani Krolek Richard Moaututeari, Richard aurrera, zaila da, Samoarra geratzea, bota dute azkenean. Eta Liskarra, gauzak ez dira honak, inorrentzat, ez talde batentzat, ez bestearentzat. Azkenean konzentrazio puntuak entzen dulako askotan. Bai, baina iruditu zait, Bigoko jokalarik oso azkar askatu gola eskumuturre. Oso azkar berotu direla, ez? Iruditu zait. Eta zigor golpea gure aldez pitatu do arbitro, asik ez ze ikusiko zon, ez dakit. Bar, Miguel Aizpuruak lasaitasuna eskatzen dio. Bio kapitainari eta epaileak biei nik uste gauza berbera esaten diela. Eta keinuek ateki jaia doblatu ere egin dezakegu, ez? Nik uste hor esan duela lehenengoa eta azkena, ez? Bai, eta Ez dut uste txartelik egongo denik, baina ez dakit, nik ustet igual txartelen bat ateratzea, ez zitekeen harrituko. Harrituko. Ez.
Keinoekatik badirudi abisuan geratuko dela, baina ez dakit. Bai. Txartela... Ba ez, txartela gongo da. Baina harritzen dit, Barritzen hori da, ez? ezinezkoa da, talde bateko jokalariri txartel hori atatzea eta Eta zigor beste kolpea taldeko gure- hori zerrez. Bai. Oi, Bai, olako jokaldi bien nik askotan ez ditut ulertzen arbitro batzuk iten dute olako liskar bat egon eta azkenen jokalari batei talde bakarreko jokalari batei txartel hori atera. Nun ikusi deun garbi, liskarra bi talde... Eta gainera aipatu duzu, nik ez dut talde ikusi, baina lehen da bizikoa eskumuturra askatzen. Bai, Richarre gaizkin do, 300 bat indiola ean jokalariri, baina bestea ere eskumuturre Bai. askatu do. Eta horrelakoetan bi txartelatea eta bitxua bieri eman diezu, eta listo ez. bai, eta ja bukatzen da asuntoa, baina batei bai, bestei ez. Bueno, akontu da azkenean, Richard hori, eta barro initu kanpoan egongo dela. Samoarra, ez dugu Namalaurekin egon izan hori ordaintzen. 11. minutuan gaude, gogoratu 3 eta huts Pordizi aurretik. Da Nikrole gauzatu den zigor kolpe bati esker, eta mol bidez berriz ere. Aipatu dugu, eta bai garbi dute gaur, bigogoek, eta Ze egia ondo esan... Asier. Hor, jokalarie, Asier Alvarez Deulate junda pixkanaka molen aurreaka, goitik, baloi lapurtzeko saiatzen, eta lortu do jokalari harpatzea, moletik atera da jokalari, orduan ez dago molik. Orduan lurrea bota do, plakatu bezala, eta retenidua pitatu do, arbitro. Oso jokaldi ona, Asier Alvarez Deulatekin dona, bai. Bai, eta gian hain ikusgarriak ez direnak, ez? Betire hain erraz ikusten ez direnak, baina ikararrezko meritua dutenak, Bai, ez? aipagarria izan da nire iritzin, teknikoki oso jokaldi ona izan dalako. Bai. Bueno, berreskuratu baloia, eta aipatu duzuzuk hor, azkar ikusi duzula nervioa galtzen edo bigokoa, eta horrenik jokaldi horretan sentsazio tentsio askorekin etorrien taldea dela, ez? Gai, kontzienten dira bizitza jokatzen ari direla, ezta? Eta... Bai, eta olako taldekin gu garbi planteatu behar dugu partidue lasai hartu. Hori da, ezin gara joko horretan hori, ez? Hori da, Guretzako partida eta- garrantzitsua, baina beste goera batean gaude, ez? Bai, ze olako situazioetan garrantzitsua da arbitrok ondo mantentzea, oso ondo disiplinatuta partidu guztie 80 minutun zehar, eta partidue pixkat juten mazaizu, ja hortxe bukatzen da. Bai, zaila izaten Hortxe da hori bukatzen berriz ere. Bai. Bai, kontaktuko kirol bat da, eta gauzak talde bat tensio askokin baldin badator, eta limita jokatu behar bado, ba, ezakigu zer gertatu daiken. Ba, ikusten dugu hor, min hartuta dagoela. Kitschhoff da, Jano da, ezta? Bai, Ba, lurran geratu da, min hartuta. ea rekuperatzen den, ze oso jokalari garrantzitsua gure talden, Ba, bai, eta orain dela etxea jokatu genuen azken partidan gogoratzen naiz min hartu zuela, Bai. atera zela, eta ondoren Santosek esaten zigure elkarrezketan, ez? Normala ez dena da orain artekoa, ez? Etorri zenetik, 80 minutua jokatu ditu partiduro eta ez du ezer izan, ez? Bai, Mutil gogorra eta garrantzitsua taldearentzat, ez? bai, taldentzat oso garrantzitsua. Nik usteet ikusten dala, ez? Ba, esan ez du, aipatzen ez dan lan egiten don jokalaritako bat, Hori da, lan izkutu hori, ez da, baina oso garrantzitsua dena. Batuxera joan gara berriz, eta ea, zer gertatzen den, gogoratu bat gutxiagorekin gaudela, Richard Magututiak txartel horia jaso duelako, 14 minutuan gaude, 3 eta huts. Eta tuxe aterako dugu, berriz ere, Mikel Gartzia prest. Jokalariak bere postuetan. Urrunera atera dute, aratzori gabe oso ongi. Mikel Aizpuruari, Mikel Aizpurua da Nikroli, Josep Jabar. Tartea bilatu du, metro batzu egin ditu, lurrera ordea, irundarra. Berriz ere atzera, Mikel Aizpuruak. Asier Alvarez Deulateretza, lurrera joan da. Berriz ere leku zaldatzen ari dira, da Nikrole kostikoa probatu du, Phil Hasforrentzat. Zaila da, baina badakigu Philek horrelakoetan. Ze habilidadea duen, ala ere harrapatu dute. Eta ez, jokoa geratu du dagoeneko. gure abana pitatu du. Lastima.
egia esan, aipatzen duen lehen aipatzen genuen, ez? Atzerritarrak hasieratik izan edo. Bueno, beste gustatu da baita ere. Atzerritarrak urte askotan izatea gauza horrek ere baditu eta da, badiez, adibide garbi hori da, ez? Dani eta Phil zein ongi ulertzen diren, ez? Nik uste ahots bat esan gabe, batak badaki besteak baloia nola bidali behar dion eta noiz, ez? Bai, nik uste dut, jokalari gero eta denbora gehiago entrenatu eta jokatu, konpenetrazio gehiago da, baina pura matematika esaten da bezala, ez? Ergi, begira, partidako lehen melea, eta hor txordiziarren ikuste, bultza egin eta barruraino joan marko inatekela, Indarra erakutsi melean, horta ari dira ordiziarrak, ongi. Baloia horreskuratu dute ordea. Lastima. Atzera, Ostikoz Magunak. Berreskuratu egin du baloi hori Kori Simpsonek, Asier Kortarentzat, ordiziarra baloiarekin, bera bakarrik aurrera egitera baki du. Oso ongi eslalon txiki bat eginez, lurrera joan da azkenean. Ea baloi hori azkar mugitzen dugun. Ez, galdu egin dugu baloia, beraiena da, ordiziarra baloia horreskuratu nahian. Bai, gurea da berriz, atzera Mikel Aizpurua, Jano Kitschhoff, lastima, ies egin dugu hor baloiak. Nik uste dut garrantzitsua dela, oain partido dago oso desordenauta, eta hoi bigori asko interesatzen zaio. Orain garrantzitsua da, nire ustez ordizin galoiak dauzkean jokalarik, bai Dani Kroll, Kori, lasai hartu. Partidu lasai hartu eta jokatu benetan dakigun jokua jokatzen. Bai, horrela den. Eta pixka bat tarte hau handitzen joate garen partida beste lasaitasun batez bizitzeko. Baloia galdu dute hor. Galiziarrak, ongi ordiziarrak, Josep Jadar oso azti ikusten ari gara Irundarraz lehen minutu hauetan. Mikel Aizpura baloi bila. Atzera, Asier Albaretu laterentzat, ordiziarra. Lurrera, Mikel Aizpuruak berriz, Dani Kroll, Dani Jano orentzat, Jano lurrera. Galdu egin dugu baloi hori, beraiena da. Zigor golpea ordiziarrentzat, bazirudien azkar aterako zuela Mikel Aizpuruak, baina itxerote erabaki du. 17. minutuak gaude, 3 eta huts, Ordizia aurretik. Ez dakit, iruditzen zait, Bigo oso joku zikina idala iten. Bai irrak guztitan, goratzen beti nola esaten den, plakatzaia ez da juten. Baita jokalarie, lurrea eroi baino lehen abia baloie lapurtzea juten, eta ez dakit. Irudipen bat da, ikusten nahi geanarekin. Egoerak ere ematen du, ez, aipatzen duguna, ez. Irabazi behar duzu bai ala bai, ez da, eta horrek azkenean horrelako gauzak egartzen ditu baita ere. Bai, eta bakoitza da, aukeratzen doz joku nahi donin, azkenen. Eta hoi aukeratzen dute, baina nik uste dut, hortan bai, Paie jaunak inberko zola bai, bai, nire iritzin. Oso ongi hor, Dani Kroll berriz ere, zuzen, barrura, 3 puntu gehiago beratz, 6 eta huts. Ordiziarrak aurretik. Ze minututan atera daen Richard goratzen zera? Zortzi. Zango nuke... Zortzi, 12, zakit. Bai, 10 iguruan edo izango zen, Gutxi gora eraia, nik uste dut Bai, nik uste ateratzeko egon bargo litzatekela. Bai. Aurrera hor, Galiziarrak. Joantu dela, gatzera Dani Krolentza, Dani Kroleko songi hor, Kori Simpsoni, Zelanda Berritarra ederki. Aurrera joan da, lurrean dira. Mikel Aizpura gatzera, Dani Kroll. Ongi australiarra, baina gore lurrera joan da. Mikel Aizpuruak, lastima, ies egin dior, joantu delari, ongi bota da hor. Jaun baloiaren bila. Gurea da berriz, ongi hor. Baloia mugitzen ari da Ordiziarra, baina ez dute asmatzen. Azkenean Asier Albaretu Ostikoz aurrera bota du. Kalbok berreskuratu du ordea. Eta hor ikusi dugu Kalbo ere nahiko urduri da bilela, Magunak, ez barkatu bederatzen zenbaki da zen. Gonzalezek Magunari. Lurrera joan dira hor. Erasoa jarraitzen dute. Zulotxoa bilatu nahian. Galiziarrak.
defentsa hona... Bai, azti da, taldea bintzak konzentratuta. Pixkat desordenatuta iruditzen Eta zait, erasoan agian baita ere desordenatuta, ez? Hemen izan ditugu pare bat, saiatu gara bain mugitu dugu baloia, baina espazio gutxirekin, ez? Hau da, oso metro gutxitan pase asko, ez? Bai, nik uste dut, baita normala dala, ez? Ege ikusten partidu bat bi taldek oso desordenauta, eta bigoke bai jokatzen do oso desordenauta, ba, komeni zaiolako. Bai, hori agian guri komeni etzaiguna, ez? Da. Jokoa beraien, hau da, denborak eta joko mota beraien markatzea. Bueno, atera dute Hortuxa, Maia Epaia Barrezelo jokoa geratu du. Lehen zatiaren erdira iritsi gara, 20. minutuan gaude. Hortxe, pitatu do golpe franko, gu nola Richard jokalari bat gutxigokin garen. Ongi hor, Asier Korta kalbo geratuz. Eta ikusten dugu, Richard prest dugu dagoeneko, Atzera. Oso plakaje hona januenena. Galizarrak tartetxoa bilatu nahian dabil, zain ez dute lortzen, Ordizierrak azti, hori berri hona da guretzat. Atzera Gonzalezek. Amairu zenbakiari, pargari, honek aldamera mugitu. Aurrera egiten saiatu dira, baina zela erdian geratu dituzte Goierritarrek. Berriz herri aurrera, hor tartetxoa bilatu, baina eskerrak aztibili diren, geratu dute Galiziarra. Berriz ere Bigoko jokalaria, Gonzalezek atzera, Maguna. Beste aldera doatz. Blanco garrapatu du. Kalbok barkatu, lurrera joan da. Eta berriz ere liskarra, Urduri daude Galiziarrak, ies egin du lau zenbakiak. López da, geratu dute ordea. Eta Epaia jokoa geratu azuen dagoeneko. Azkar atera du, Kori Simpsonek. Ziletza baloi hori, baina kanpora joan da. Bueno, ideia hona zen behintzat. Eta Richard sartzeko baimen eskatzen ari dira. Badoa Samorra barrura. Eta zalen txaloak taldearentzat. Bai, nik uste dut defensan lan hona idala iten taldea, eta jendeak eskartzen duela hori, ez? Bai, eta hor ikusten da benetan taldek bihotza jartzen nola zelaien. Ebergei Batuxa berriz, orain honetan Ferrerasek aterako du, Galiziarrentzat izango da. 22. minutuan, 6 eta huts, Ordiziarrak aurretik. Eta une honetan 28 puntu ditugu eta Gernikak 54 partidat gehiagorekin. Bai, atzo Gernikak etxen Cisnerosen kontra galdu zuen, baina azkeneko jokaldin... Bonusa lortu zen hori da, lehen esan dut irabaz egin zuela, ez irabaz ez galdu egin zuen, baina bonusa lortu zen azken jokaldian, ez? Bai, lau entxeguko bonusa. Ederki, oso partia irabazita, 5 puntu lortu ezkero, puntu bakarrera geratuko gineateke. Bai, eta Gernikak urrengo bi partidak uste dauzkela Sanboien kontra eta Getxoren kontra. Partida gogorrak. Bai. Biak eta guk aldi berean, antzeko da, guk Gernikaren aurka eta Sanboien aurka, ez? Antzera. Ez, Hernani eta Sanboi. Barkatu Hernani eta Sanboi. Bai. Kuriosa, Gipuzkoako derbie eta Bizkaiko derbie eta bi taldek Sanboien kontra. Bai, eta gurea gogorragoa, Hernani hortxe dagoelako borrokan eta irabazi egin behar duelako partida hori, ez? Atera dute Tuxa, Molbidez aurrera egin nahi izan dute, baina hori egin dira. Jarraitzen dute, golpez kolpe. Aurrera joan nahian. Atzera Gonzalezek, Magunarentzat, ostikoz aurreratu du. Baloi hori Asier Kortarena izan behar da. Ies egin dio. Eta bana. Bueno, egualdi honak gauza txarrak ere baditu eta eguzki arpegi zuzunean, ez dela inerreza baloia garrapatzea, ez? Bai, hoxe aipatu behar nizun. Oso zaila da, holako ostiko altu bat hartzea eguzkia. Eta eguzkia parean duzulako. Bai, aldare horretako teknika desberdinak aldituzu erabili, bai eskue jarri, edo atzeruntz begiratu, baloie pasatzeko, eta... Baina, bueno, holako situazioa gertatzen dira eta ezin duzu evitatu, bai. Eta guzkitako betaurreko jokatzen ezingo gara hasi, beraz,
Ba hortxe bitaldean melean bultzaka eta horrez gara oso indartxu meleetan. Baloi atzean geratu da. Asier Kortaberak harrapatu du, lurrera joan da, baloia gordetzeko asmoz. Mikel Aizpuruak atzera, Dani Kroll. Dani Krollek, Cory Simpsoni. Zerrenda bertarra oso ongi bera bakarrik ies eginez, 3 jokalariren artean. Eta berriz ere hasten gera. Dani Kroll, Asier Alvarez Blate, lurrera Ordiziarra ere. Eta nik uste aurten, aipatu dugu, taldea oso irregular, agian bada gauzak pentsatzeko eman behar dituen denboraldi bat. Baina, bueno, nik uste gauza honak ere egon direla, eta nik uste nabarmentzekoena agian Asier Alvarez Blatek aurrera eman duen urratxo hori dela, ez? Jokalari gaztea da oraindik, baina pixka bazen ordua, ez? Jokalari gaztego batzuk pixu hartzen hasteko taldean, eta nik uste bai jarrera aldetik, bai inteligentzia aldetik, azkarrago ikusten zaio zelaian, erabaki honak hartzen, ez? Urte garrantzitsua izaten ari da berarentzat, ez? Bai, nik uste dut aurreko denboraldin baita ikusita taldea etzebilela oso zuzen, irregularidade askokin, nik uste dut dada jokalari bat aurrera pauso bat eman ona. Talde bertan eta jokun bai, beti izan da oso jokalari teknikoa, ez dauke gorputz oso handi bat, baina teknikoki jokalari izugarri da. Eta aurten pauso hori eman do eta eskerrak eman beharko. Bai, behar genuelako, ez? Aipatzen dugu hor utxune bat geratu zen, ez? Joanes eta Xabik eta utzi zutenean, eta bizka jokalari hauek dira, ez? Leku hori betetzen joan behar direnak, ez? Bai, nik uste talde oso gaztea daukeu, jende gazte oso ona, baina indisiplinat izatea oso normala da. Eta baita nik uste eta aipatzeko dela Iñaki Puiladena egiten ari da denboraldia. Oso ondo jokatzen, edozein postutan, eta beti... Eta gainera oso jokalari sakrifikatua da, ez? Hau da, beti ere, bari lehen aipatzen genuen izkutuko lan asko, ez? Borroka txiki asko. Eta barrutik bai esan behar dizut, nire iritzin Iñaki Puiladena ari dala hartzen galoiak Asier Alvarez Blate zela vestuarion bertan. Aldagelan, ez da? Bai, eta... Eta begira, eta bik adin antzekokoak dira, ez? Bai, nik uste ez da Iñaki berekoak dire, baina bai, gutxi gora bera bai. Eta beraien belaunaldia da hau, ez? Eta beraiek hartu behar dute. Bai, nik uste beraiek diela taldea pixkanak agoruntze bai, ateratzen lagundu behar dutenak. Beste modu baten, baina lagundu. Hori da, ikusi dugu Asierrek beroa zuela txitxonenarekin dagoeneko, eta kendu du gainetik eta melerako pres bi taldeak, 27. minutu, 13 minutu lehen zati amaitzeko. Eta egia esan, aipatu dugu nik uste horrela laburtu daitekela. Bigo oso desordenatuta, baina gauza asko egin nahian, ezer lortu gabe, ordizi konzentratuta defentsan, baino erasoan ere gauzatu ezinean, eta begira, horixe adibiderik garbiena ez, 6 eta huts, 27. minutuan, puntu gutxi guzti gari gara. Atzera baloia Mikel Aizpuruak, Dani Krollentzat, Lomax, Dani Kroll da berriz ere, oso bizkor hor, korrika, Australiarra, harrapatu dute ordea, baloi hori atera egin da, ez? Bai, askotan, behin eta berriz hitz egin dugu, baina taldea desordenatuta dagoenen, baloia zabaltzen saiatzen gara, eta beti baloia hiliten da, iristen daren azkeneko jokalari da. Nik uste dela gauza bat, hobetu beharrekoa, eta pixkanak aldantzen nahi geana. Azkeneko jokalariari baloia iristen zaionan lekua izatea edo bidea izatea oraindik, ez? Bai, edo behin plakatzen dutela, ez, hiltzea baloia hor. Baizik eta apoio guztik bertara iristea, eta baloia beste alderuntz, bai. Eta nik uste dut, batzutan erakutsi dela, horieteko gai gehala, eta nik uste dut, hori dela jarraitu behar den bidea. Atzera hor, Galiziarrak, Ostikoz Magunak, eta baloi hori, bai, kanpora zuzenean. Eta 10 minutu gure entzaizkigu lehen zati amaitzeko, 6 eta huts. Zaleak ere pixka doztu zaizkigu azken minutu hauetan. Jokoare pixka geratuago egon baita. Nik uste partidu oso geldia egala ikusten, joku asko gabe. Eta horrek eragiten da, ez? Bai, geldialdi askorekin. Publikora bai, bai. Hortxe, gogor jokalari Galiziarra aurrera egin nahian ez du lortu. Atzera Magunarentzat, honek ere mugitu du baloia, Amabi zenbaiarentzat, abadia dugu aurrera egin nahian zebilena.
González baloi bila, atzera, Maguna berriz ere, honek ere aldamenera, ies egiti baloi horrek. Eta Habana. Bai, baloi eroitzaio Luzarentzat, bai. pasean, bai, baloi aurrera eroitzaio, alare aipatzekoa taldekin don presioa defentsan. Oso presio hona eta horregatik bazkenen nerviosotasun horrek eragiten dizu Ondorioak akatsak ditu, egitea, ez? Hori da. bai. Bai, presioak askotan hori du, ez? Ez da bakarrik zuk presioaren bidez baloia berreskuratu dezakezula, baizik eta zure presioak bestaren akatsak ekarri ditzakela, ez? Bai. Horregatik oso garrantzitsua da defentsan linea baten, baina denak batera igotzea. Bum, bum, eta oso bizkor. Hori da oso garrantzitsua. Edergioa Melerako presbi taldeak, Mikelek aterako du, eta egia esan beletan, urte guztian oso ondo dabiltza Ordiziarrak, eta gaurkoan ere gaientzen ari dira inungo arazorik gabe. Asier Álvarez de Blatek zuzenean hartu, beira bakarrik aurrera Ordiziarra, oso ongi lurrera joan da, laguntzera doaz, ederki hor, Cory Simpson lastima, pase hori hona zen, baina Bigoko jokalariak moztu du. Eta kanpora joan da, berriz ere, esan bezala, geldialdi askoko partida ikusten ari garena, ea hor joko fase batzuk enlazatu ditzakegun eta entxe guren bat edo sartzen dugun pixka bat tartea handitzen joan eta partida beste lasaitasun batekin hartzeko, ez? Bai, oso garrantzitsua da lehen esan denuna lasai hartu eta pixkanaka gure joku egiten hasi. Ba hortxe Josef, herri hor lepora guantzaio, oso garbi amairu zenbakia, parga, epaiak ordea, ez da adirazi, ez da bantaiarik ere, Asier Álvarez de Blate, Burrukan, Mikel Aizpurua, Dani Kroll, Bauan Lomaxi, aurrera Zelanda berritarra, lurrera joan da, berriz ere Mikel Aizpurua, ongi Ordiziarrak orain, jokaldi ezberdinak, bata besteren atzetik, lotuz, Borrokan zebiltzan hor, ongi Ordiziarrak, Mikel Imanol Aldana ondo, Mikel Aizpuruak Asier Álvarez de Blaterentzat, hanketatik heldu dute, eta epaia joga geratu azkar atera du Asier Álvarez de Blatek oso ongi Ordiziarra aztibilida hor, ongi utzi du baloia Mikel Aizpuruari, Mikelek berriz ere, atzera utzi du Jon Barandiarentzat, Lazkautarra lurrera, Zigor golpea berriro ere, lehen esan dizuten eta berriz ere liskarra. Urduri daude, eta ez dugu joku horretan sartu behar. Bizkor atera du Mikel Aizpuruak berriz, Garaikirolentzat, lastima! Bakarrik zeuden Phil Hasford eta Josef Jadar alde horretan, ez? Hor, Richardrek lehen Bai, nik uste dut finta denbora, hori egin beharrean pasea eman balu, ala ere nik uste denborarik ez dola izan, ez? hor txongi joantu dela, lurrera Valentziarra, baloi atera nahian dabil, tzatzera, Jau Perez Zegamarra lurrera joan dena orain, bolo bat bezala bota dut hor lurrera hanketatik helduta, baloi atera nahian dabil, Borrokan Uste bitaldeak, baloia atera da disparauta. Nik uste dut Bigoko kaidiela iten oso joku zikine eta benetan bai, epaiek jokaldi ez guzti horiek badogozte. zikintzen ari direla, ez? Bai. Hor txongi Asier Álvarez de Blaten txegu marra gainean, hortik zerbait ateratzen du, bultzak Ordiziarrak, barruraino sartu gara, ez dakidana da baloia nun dagoen, eta ez? Pitatu do epaiek entxegun, ba ez? Zigor golpea pitatu do gure kontra. Galiziarrentzat? Bai, gure aurka nik uste dut protestak Protesta egiteagatik. Bai, hala ere, hasieran pitatu dona izan da entxegun marran sartzea, baina baloia ez posatzea, bai. Hau da, bai. Orduan norbait Sartu dira eta beran sartzen bada edo, orduan hoi izango zen melea bosteko marran gure alde. Ba, Magunak atera du rostikoa. Kanpora joan dut zenean baloi hori. 6 minutu lehen zatia amaitzeko. Eta 6 eta huts markagailuan Ordiziarren alde. Eta tuxa izango da. Bigoko entzat. Herrerasek aterako du.
beraz, atzera. Bai, eta partziala pitatu do Paiek. Bai. Olako partziala ganen izaten da melea 15 marra. Gure alde. Baina, meletan indartxu bai gabil, zea berriz ere horti jokaldi poli bat eratzen dugun. 5 minutu geratzen dira lehen zatia amaitzeko. Ederra izango litzateke, entxegu batekin joatera. Atxeen aldira. Hala ere, harritzen dit, melen hainbeste indar izan da, aurreruntzera eman da, zigor golperik nola ez don pitatu oraindik meletik. Bai. Harritzen dit. Ez dakit, baita ere, melea ez da ez eroitzen, ez goraka igotzen, beraiek atzeaka juten die. Beraiek atzeraka, gu aurreraka. Orduan ez dakit. Baina arraroa da, talde batek ez itea infrakzioik melen atzeak azoatzen. Melen hain garbi galtzen ari zarenean, ez esan nahi duzu. Bida hor ja pilierrak sartu da aldez. Hori ja zigor golpea da. Ba hortxe oso gior, Cory Simpson, aldamenean du, Phil Hasford eta orain garetan, ba, iritsiko da, barrura Phil, eta aipatzen genuena. Entxeguaren aurretik, entxegu nahi genuen, eta hortxe, gure Zelanda Berriko Gazela berriz ere, zuzenean sartuz barruraino, 5 puntu lortuz, 11 eta huts eta gauzatzeko aukera, 3 minutu eta erdi falta direnean, lehen zatia amaitzeko. Ba, hoxe, nik uste dut jokaldi hon bat egin, eta taldea badauke benetan entxegu Frogatu da, begira, hor baloia harrapatu du Korik, barruraino sartu da, ederki egin du, Zelanda Berritarrak, azken unean, behartzen unean, Fili baloia utzi, eta barrura. Bai, nik uste dut aipatzekoa, bai Imanolek eta Josefek oso ondo indituzte beraien karrerak, beste aurkako jokadarik beraiekin geratzeko. Hori da. Eta Kori ere bai oso ondo atakatu do zulora. Eta nik uste dut aipagarri, benetan 3 laurdenak induten lana jokaldi honetan. Hala ere, reflejatzen da partidu guztin zehar. Hori da. Bueno, hortxe da Dani, ea jarraitzen duen orain arte bezala. Etzen ostiko erreza, eta... Ez, ba, begira. Baitziago nuke, baina ez da sartu. Baina ostiko bigaina gota bena, lastima, 11 eta huts jarraituko dugu beraz. Eta 2 minutu eta gutxi lehen zatia amaitzeko. Behintzat, nik uste dut, garrantzitxo beti esaten dugu, baina behaiek 0 puntu damazkitela. Horren noi aipatzekoa. Hori seinale hona beti. Bai, jauna. Ba hortxe Mikel Aizpuruak atzera baloia Dani Krolentzat. Dani Krolek Richarrek Josefi, ongi Josef aurrera, indartxu doa, irundarra. Bai jauna, Josef, ederki. Metro mordo bat egin ditu hor. Lasterketa ederro batean. Richard magotutiak orain baloia, aurrera egin nahian. Zaila da, geratzea. Aurrera joan nahi du. Geratu dute azkenean, Mikel Aizpuruak atzera, Dani Krol berriz. Dani Krolek atxerra albanetu lateri, ongi ordiziarra aurrera eginez. Laguntzara doaz hor. Mikel Aizpura berriz ere baloi atera nahi du, 2 minutu bitartean lehen zatia amaitzeko, gogoratu 11 eta huts, eta ordiziarrak erasoan jarraitzen dute. Gaurkoan bonusa gauza garrantzitsua izango litzateke ordiziarrentzat, Gernika puntu batera geratuko litzatekelako. Hortxe Mikel Aizpurua, aurrera egin nahian, geratu dute hau ere. Ez dute geratu, indartxo ordiziarra, lurrera joan da azkenean, Mikel Aizpuruak amaitutako jokaldi hori Mikel Gartzia jarraitu du. Richard Magututea, aurrera egin nahian da biena, gertu da Bontxegu Marratik geratu dute. Metro tardira gaude. Jokoa zabaltzea erabaki du Mikel Aizpuruak, ongi hor, Janok Kitschkofentzat. Ai ama! Lastima! Bai, azkeneko momentu nire izaio. Hor, tak, eraman du hor, ez da, airean. Lastima, atzera. Ongi plakatu dute hor. Metro gutxi zituen. Eta pitatu do, melea 5 metroa. Lastima, jan hori. Baloi horrek ies egin izana. Bai, benetan, orain taldea ematen du esnatu indala, eta
rugbia da Orain bien bai, jokatzen, ez? eta ongi ez. Eta Alde batetik bestea alde batean zabaltzen. saiatu, hor aukera guztia Hori da. agortu eta guazen beste aldera Hori da. probatzera, ez? Bai. Bai, egia esan itxura hona ematen ari da orain Portizia, badirudiakean hasieran Bigok partidari jarri nahi zion urduritasun ikutu hori edo gaiendu dutela eta bizkat beraiek ari direla partiduaren agintea edo hartzen, ez? Eta nik uste dut garrantzitsua izaten dela olako partidutan benetan agintea lortzen bukatzea. Ba, melea izango da, oso gertu gaude, aukera politia da Ordiziarrentzat. Barrura baloia Mikel Aizpuruak. Bultz, buiak azaleak, barruraino joan gara. Mikel Aizpuruak, eta bai, ezta? Bai, Hori bai, entxegua izan Entxegua da. Mikelena. Ederki, behar zen Mikel Aizpurua gainera entxegua bai, jauna. Beraz, 5 puntu gehiago, 40 minutu bete denean gainera. 16 eta huts, eta pentsatzen dut ostikoa bota, eta bai, eta amaituko duela lehenengo zatia. Ritxarren kaleratzeak enduta, ez da denbora galtzerik egon. Eta nik uste bai aipatu behar bala, Mikel Aizpuruak iten don lana. Bai zelai barrun, bai zelai kanpon, Ez dezagun aztu kapitaina dugula, ba dituen hogeita bi urteekin. Bai. Eta nik uste dut, ba, benetan aipatzeko jokaleria da, ez? Beti egon da hor, gimnasion beti, lan asko egiten, bai eskolakin, eta Eta ez hori bakarra gainera, ingenieritza ikasten ari da, eta horrek ere lana emango du, Horrek meritu ere badu, bai. Hortxe da Nikrol. Bai, barrura, da Nikrolen ostikoa, beraz, 2 puntu gehiago, 18 eta huts. Eta, ez, jarraitzen du edo bai? Ez, ja, pitatu. Amaitu bai, du, amaitu lehen zatean amaiera ederki. Ba horixe, 18 eta huts. Eta ipatutakoa, ni uste hobetzen. Ba, hementxe gaude berriz ere bigarren zatiarekin. Konturatuko zineten hor, arazo txikoa izan dugu eta atxeen alde guztiaz gozatu ahal izan duzu umea jolasean eta berriz ere haundiak hementxe ditugu zelaian partidua jokatzen. Eta esan dagoa, lehen zatia ondo bukatu dugu Iker, bigarrenarekin berdin jarraitzen dugun, ez? Bai, esan bezala nik uste garrantzitsua dela, ba, ez galtzea intensidadea, ez kontzentrazioa eta ordenauta segitzea bukatu duen bezala. Oso ondo ari ginen jokatzen bai ataken eta baita defentsan ere, eta nik uste garrantzitsua bai, benetan jarraitzea hildo hortatik, ez? Ba, horrela den, hortxe dugu melea, eta aipatu dugu meleetan taldea oso fin ibili dela gaur, eta esan daitekela mele guztiak oso garbi Ordiziarrentzat izan direla, ez? Bai, garrantzitsuen mele, bida, beste mele bat, aurrera, ez dut ulertzen zigor golperik ez pitatzea, naiz eta Bai, aipatu duzu lehen ere, eta oraindik egia da, ez duela batean ere aipatu, eta pare batean aipatu duzu gaina, ez? Pilierrak hor barru aldera sartu direla, eta bai, egin dituztela, ez? ikusten badezu talde bat hain garbi aidala irabazten mele guztik, eta beste taldea atzeruntz botatzen dola mele guztitan, nik uste dut, askotan egiten dana da txartel hori atea Pilierrai. Beste taldeko Pilierrai, oia, kike pasa, eta listo. Ba, hortxe, aukera politia izan liteke, lastima boteaztio eman Josef Jadarri, baina ongi doa azkar, amabia, lastima lurrera joan da hor, irundarra, aukera politia izan da Ordiziarrentzat, baina hor jarraitzen dugu. Baloi atera nahian dabiltz, Galiziarrak, atzera Gonzalezek Magunari, ostikoz. Eta ez da kanpora atera. Ez dakit ze sandon linierak, baina nik uste dut baloiak hemen kanpoko marra botatu dola eta kanpoko marra zapaltzen bado baloiek ja fuera da. Hori da. Orduan ez dakit linierak esatetzen ez eta
Hortxe Tuxa berriz ere Ferrerasek aterako du. Atzera baloia, arazorik gabe harrapatu dute Galiziarrek, gogoratu 18 eta huts Anpordizi aurretik, 2 entxegurekin. Ies egin du hor, ongi Bigoko jokalariak harrapatu dute behintzat. Oso ondo Bogan Lomak zor iristen, eta baloia Eta lapurtu. berak harrapatu du baloia gainera, oso ongi da Nikrolek aldabenera, Josep Jadarrentzat, oso partidu ederra egiten ari da gaurkoan Irundarra, lurrera joan da. Aurrera egin nahian, orain honetan Richard, ies egin du hor, ez dut harrapatu, atzatik jokalariak, lastima. Ez dakit hor zer egin nahi izan du, baina baloiak ies egin dio eta baloia berreskuratu dute Galiziarrek. González atzera, Maguna eta Ostikoa. Kanpora zuzenean. Ez, ematen do barrun botatu dola, baloiek. Ba, Ostiko oso ona, Bai, 22 barrun behaiek sartu dute baloie, beraz baloia ezintzan direkto atera kanpora, orduan, ba, nik uste gaizki ulertu bat izan dela Xirralo Aretebulate eta Korein arten, eta horregatik ba, baloiek botatu eta kanpora egiten dela. Bai. Batuxa, Mikel Gartziak aterako duena. Atzera, harrapatu dute Ordiziarrek. Aurrera egin nahian, Richard Magututia. Burrera joan da. Gustatzen zaizkitzu Richarden jokaldi horiek, ez? Ikaragarria nola egin dezaken aurrera inbeste jenderen aurrean, ez? Oso gior, Phil Hasmar orain ies egin duena, Ostikoz aurrera bota nahi izan duen, harrapatzen duen baloi hori. Lastima ies egin dio, eta berreskuratu. Egin dute Galiziarrek, 11 zenbakia izan da. 11 zenbakia, dekabo dugu. Aurrera bota dute baloia, eta berriz ere Ordiziarrek erasora. Mikel Gartzia naparra, oso ongi hor. Aurrera egitea lortu du, geratu dute azkenean. Lurre joan da, baloi hori gurea da. Hori da, beste jokaldi bat. Egite saiatu gara, oso ongi. Imanol Aldano ondo, Kori Simpsonetzat. Atzera lastima, eroitzen ari zera askatu baloi hori eta ezin izan du. Nahi zuen lekura bota. Taldea oso ondo nik uste ataken oso ondo da jokatzen, ere iruditzen zait bastante desorden auta. Horrendik bai, ez da? Bai, taldea desente desorden auta da bilela, eta nik uste garrantzitsua da hor Kori arriskatu don pase hori inorbez. Lasai jun lurrea, apoio gertu eta baloie berriz zabaldu. Baina, bueno, beste posibilidade bada, eta nik uste dut ala ere 18 huts batekin arriskatu daikezula. Arriskatu dezakezula, ez? Hala ere aipatu behar dugu, gaurkoan bai, hemen Arkaitz Garmendia, izaten genuen beti, eta bera bonuszale amorratu da, eta beti bonusan pentsatzen pasatzen zuen partidu, eta nik uste gaurkoan bai oso garrantzitsua dela bonus hori lortzea playoffei begira, ezta? Bai, nik uste dut, baita taldek merezi dola, ez? Bonus hori lortzea, eta... Baina, bueno, bai... Eta kontu da gainera ikusita goiko taldeak nola dauden. Berez playoak, 6garren sartuta oso gauza itxusia izan daiteke, baina ikusita goiko taldeak nola dauden, gehien bat bazko eta ez pixka bat aldapa bera doazen taldeak daudela, pentsatu behar dugu, 6garren sartu ezkero agian aukerak izango genituzken kruze bat izango genukeela. Bai, ezakit. Final laurdenetan. Hala ere, goiko taldeek berain zelaietan oso indartxuk iten die, bai Cisneros, bai Batko, baina bueno, ikusi gendun azkeneko astebuka eran, ez? Horregatik. Zer gertatu zen, eta garbi dago, Salvadorrekin, eta playoffa garbi dago ez direla beste gauza badela, ez da playoffetan jendea beste tentsio bat ateratzen dela, baina bueno, oraindik denboraldi politu bat egiteko aukera duela Anpordiziak. Bai, nik uste dut, gaina erakusten nahi da, benetan talde politia daola eta ea zer gertatzen da. Oso ongi da Nikrol, ies egin du eta entxegua. Ba begira ez, hor, baloi bat atera, behar den lekutik, eta pase batean, zuloa eta barrura. 5 puntu gehiago. Alare nik uste dut ez dela oso defentsa txukuna izan. Hor, 5 metroa oso garrantzitsua da, okoitza bere jokalaria hartu eta bai. Baina Dani Kroll oso jokalari hona da, bai talden jokatzen eta baita ere individualki oso jokalari indartsue teknikoki, eta nik uste dut hortxe ikusi dela, ez? Nola zapaldu don barruruntz eta ez diote harrapatu.
Ba, 23 eta huts markagailuan. Eta 2 puntu. Bai, arazorik gabe, Dani Gostikoan, 2 puntu gehiago. 25 eta huts, eta entxegu bakarraren faltan bonus hori lortzeko. Eta garrantzitsua dena baita ere, zergatik ez Hernanirentzat, ez? Gaurkoan bigok bonusik ez ateratzea. Bai, nik uste dut Hernaniri ere favore bat ingo geniokela, eta ez digu importa. Hala ere nik uste dut Rubin ez dala pentsatzen beste taldei zer egin. Hori garbi dago. Baizik eta beti ateratzen zea zelaia Zutana lortzera, ez? Partidu irabaztea eta borrokaitea. Hori da, gauza egitaz konturatzeko gu gaude. Hori da. Ederki, ba hortxe, atzera Mikel Aizpuruak, Dani Krolentzat, oso ongi berriz ere Australiarra, izugarrizko tartea bilatuz, ea hortxe azken pasea emateko aukera duen, oso ongi, Asier Kortarentzat lastima, baloia ongi askatu du, baina ez di ostiko eman berak nahi zuen bezala. Baina, hala ere, lastima. beraien jokalarik ikutu du baloie, kanpora irten baino nuen, eta guretzako izango da tuxe. Ba, bueno, Begira zenbat metro irabazi ditugun, eta antxe gare... Eta berriz ere hangaude, beraien 22 barruan. Bai. Ba, 8. minutu, 9. minutuan sartzeko gaude, eta esan dagoa 25 eta huts, eta Tuxa Ordiziarrentzat. 3 entxegu, beraz, eraso bonuserako bakarraren faltan izango ginateke. Nik uste dut politika izango zela, mol baten bidez, erakustea benetan, barruraino... Sartzeko gai dela taldea, ez? Bai. Bueno, lehen aldaketa izango da, Xapo sartuko da, Jonander Krende. Zelaian. Jokalari maitea da, eta zaleek erakusten diote aukera duten bakoitzean. Bai, denboraldi asko tamalkizki Ordizin, eta nik uste dut, jokalari maitatu, bai talden bertan, eta baita zalego alde. Zalego aldetik baita. Irudit sartzeko prest dagoela, eta jaun, ezta? Bai, Jaun Perez eramarraterako da. Oso lan hona egiten nahi da jokalari bat, eta... Nik uste lehen aipatu dugula agian, ez? Bueno, jendea aipatzen azten zarena, itxusen zen da bakarra aipatzen, ez? Ezin gara guztietaz gogoratu, baina aipatu dugu Axor Alvarez Eulatek aurrera pausua eman bezala, jaun ere aurten ikaragarrizko maila eskaintzen ari dela, eta nik uste ikaragarrizko meritu dela, kontuan izan da, Rubian jokatzen ze beharandu hasi zen, ez? Bai, nik uste dut horrek hoi faktore garrantzitsu badala kontun hartzekoa. Ez zan hasi jende asko bezala umetako taldeetan, eta ez? Eta pixkanaka, teknika lortzen junda, eta nik uste dut maila izugarria oso ematen nahi da. Eta mutil gogorra du bai jauna txalo egin ederki, eskertu diote bere lana zaleek. Eta partida jarraitzen dugu, 25 eta huts, 11. minutuan. Eta esan dakoa, gaurkoan bai, playoffetara begira, bonusa era bat beharrezkoa dugu, beti dira beharrezkoak. Denboraldi amaieran galdutako bonus askoz gogoratzen garelako beti, baina denboraldi amaiera hauetan beti ere, ez, aztiago ibiltzen gara kontu hauekin. Bai, nik uste temporada guztin zehar ikusi deula Ordizik, altzola lortu bonuse azkeneko jokalditan, baina besoji eta amore emateagatik ez ditugu da lortu, ez? Begira, hortxe indartxu, Ordiziarrak barruraino sartu nahian. Melearen bidez, Asier Alvarez Eulate, eta bai, ezta? Bai, entxegua, eta orain honetan bai, bonusa eskuratu dugu. Orain beste lauak ziurtatzea geratzen zaigu, baina egia esan itxura ona du honek, 30 eta huts, eta nola ez, hau ere entxegua ere gauzatzeko aukera izango du Dani Krolek. Nik uste dut, orain behin bonusa lortuta, taldekin beharko zola, kontu neuki garrantzitsua dela behaiek punturik ez sartzea. Nik uste dut, hori ere nire iritzin lorpen bat da taldentzat. Defentsa ona indezula eta 80 minutun zehar. Aguantatzeko gai izan zarela. Bai, nik uste dut, hori lortuko bagenu, partidu perfektu bat izango zala nire iritzin. Nik eukinon behin entrenatzaile bat, Igor Saiz, eta beak beti esaten zigun, behin eta berriz. Eta
hor beran dagoen Jon Txurrukak baita, Jofito. Oso garrantzitsue, beraik punturik ez sartzea. Oso garrantzitsue. Hor demostratzen da azkenen rugbie defentsako kirol bat dala, eta eak punturik ez sartzek, eragiten dola benetan lorpen bat. Oraingoz behintzat hori betetzen ari gara lan hori, eta 2 puntu gehiago Danik asmatu duelako. Eta bai, esamarren, hor markagailua etzela igotzen, baina bai, ari da, pixkanaka igotzen. Pixka gehiago falta zaio, orain bai. 32 eta huts, markagailuan. 13. minutua eta aldaketa, Josef Jadar ikaragarrizko partida egin du. Irundarrak eta horrelaxe eskertzen dio zalegoak. Merezi duen bezala eta bere ordez sartu dena, aipatu beste jokalari bat, Iñaki Puiladena. Haure demoraldi bikaina egiten arena eta ziur gaurkoan ere ederki erakutsiko diguna zenbat balio duen ordiziarrak. Atzera baloia, Mikel Aizpuruak, Dani Korolentzat, honen mugitu. Oso ongi baloia, Korirentzat, Korik aldamenera berriz. Lastima hor Asier Gordari esegin dio baloi horrek. Kalbo baloiarekin. Aurrera egin nahian, lurrera joan da, baloia mugitzen da biltz, Magunak atzera, lurrera bota dute. Oso ondo Jon Barandiaran, Oso defentsa ona, plakaje oso ona Jon Barandiaran. Eta pasea, aurrenuntzako pasea jutatu. Bai, jokoa geratuta zegoen, Asier oso lasai ikusi dugu hor. Baina bai, konturatu zegoen, jokoa geratuta zegoela. Eta melea izango da berriz, eta ikusten dugu. Alberdi, aterako dela. Ander Alberdi. Mikel Gartziaren partez sartuko da. Eta barrura, jokalean gaztea hau ere ez? Bai, ni baino urte bete gaztegoa, 18 urte. Eta benetan txalo zaparrada bat mezidon beste jokalari bat, Mikel Gartzia. Hauten ebai beak aurrera pauso bat eman do, eta benetan oso garrantzitsua bihurtu da jokalari bat. Bai, eta gainera postu aldaketa garrantzitsu batekin, ez? Orain dela urte batzuk gehiago, bari, ez? 14-15 lanetan ikusi izan dugu, eta 2 postuaren nagusi egin da, esan daiteke, ez? Zanpordizian. Bai, nik uste dut jota lesionatu zanetik, nik uste dut hor eukidola oposiziorik ez dola euki, ala ere, benetan merezi do postu Mikel Gartzia. Hala ere ikusiko dugu, jota hueltatzen denen zer gertatzen da. Nik uste hori bientzako ona izango dela, ez? Azkenean exigentzia maila ere igotzen duela horrek. Bai, oso... Ongi horri txorro agututi aurrera egin nahian. Geratu dute Kosta eta Ander Alberdi baloiarekin. Lastima. Nungoa dugu, Ander? Beasaindarra. Beasaindarra. Bai, Beasaindarra. Beti nani jokatu dugu batea eta oso jokalari ona, bai zelai barrun eta baita kanpone. Zelai kanpoan ere ez da. Pertsona izugarria da. Ederki, bamererako prest. Eta begira, 18 urterekin. Horezko mailan, hortxe, horpokatzaile lanetan, Ez da makala, Ez, benetan. Amasei garren minutuan gaude, 32 eta huts, Ordiziarren alde, gogoratu, lau entxeu egin ditugula, beraz, eraso bonusak gurea da. Eta ongi hor, Ordiziarrak erasoan, ongi hor, Mikel Aizpurua baloi hori berreskuratuz. Atzera, Xerra bat deulatea aurrera egin nahian. Geratu dute. Atzera da Nikrol, Baua Lomax, lurrera. Mikel Aizpuruak atzera, da Nikrol. Oso ondo Imanol ere lurrera. Dani Kroll aurrera egin nahian, ez Iñaki Puiladena zen barkatu. Burra jarraitzen dute bitalde, eta guazen beste gauzatea probatzera bai jauna. Jano Kitschhoff, ies egin dio baloiak, lastima. Hala ere ikusten ditu jokalarik arnasostuka,
benetan bero izugarria daiten eta zelaiek kautxozkoa eta artifiziala danez bero gehiago irradiatzen du eta somatzen da, ez? Asko somatzen da, bai. Hala ere, bueno, aipatu behar da baita ere, Anpordiziak zerbait horna badu, egoera fisikoa dela beti, ez? Urte bukaerara berriak bezala iristen gara, beste taldeak mingainan lurretik pasatzen iristen direnean, ez? Bai, eta hor bada lan garrantzitsu bat urte osoan zer egiten dena, ez? Bai, eskertzekoa nik uste dut Gorka Nuñezek egiten digun prestakuntza hori, eta oso sufritu da denboraldi guztin zehar, baina benetan pena merezi. Une batzuetan pentsatzen duzu, Gorka zubitikotan nahi duzula edo akatu egin nahi duzula, baina denboraldi bukaeran asko maite duzu, ez? Bai, askotan gertatzen da olako... Bai, askotan esaten dugu, ez? Jode Gorka, jate bale, eta beti esaten digu. Notatuko dezue temporaldi bukaeran, eta ikusiko dezu nola eskertuko diazuen. Bai, balan garrantzitsua da, eta egia esan eskertzen da denboraldi bukaeran, gauza jokoan daudenean gainera, talde hain indartsu egotea. Bai. Eta oso lan hona hor Rander Alberdik egin dona baloia berreskuratzen. Ikusten dugu jokalari guztik zoriontzen. Aipatzen duguna beti ez, izkutuko lan hori benetan oso garrantzitsua dela. Eta barruko jokalarik benetan eskertzen dutela. Bergi, badirudi Kepa Zamakola izango dela zelaira aterako den urrengoa, bitartean baloia, Bigoren zelaian dago. Jokaldi aukeraren bat bilatzen ari dira. Hor ongi eskatu du baloia, Bigoko jokalariak, baina aztibili dira hor arrantzan. Oso ondo Phil Hasford hor, plakaje oso nahiten. Magunak aldamenera, beste aldetik saiatuko dira, baina esan Anpordizia ongi eta lasai. Eta hori oso garrantzitsua da. Hau da, beste taldea gutxi etxi gabe, baina kontziente izan da partida zurea dela eta lekuan mantendu behar duzula, eta lana egin behar dela, eta... Bai, hori da. Hau da, aztu gabe, ez da esan gabe, nahi duten ez. Ongi mantendu, lana fin egin eta une oro, ez? Bai, nik uste partidun baten ikusi deula, behin bonusa lortuta eta partidu errez ikusita, taldek esan dola, bueno, jazta, ez? Bukatu da partidue, baina gaur ikusten nahi gara benetan... Harrera aldatu dela, ez? Eta hau dela, aurrekoan Salvadorren aurka jokatu zuen, eta hau dela ikusi nahi dugun Anpordizia. Hau dela galtzen badu ere, pozik ikusten gaituen Anpordizia, ez? Bai, nik uste dut benetan erakusten dela zelaien iten dan lan guztia, ez? Eta bihotza jartzen da. Edergi baldaketa, Jon Barandiaran Lazkautarra, txaloak beretzat, egia esan ez du ibilbide erreza izan, min hartu da denbora asko, baina talde inguruko jendeak esan entzegun, hau jokalari garrantzitsua izan behar da. Hau taldearen etorkizunean jokalari garrantzitsua izan behar da, eta ari da erakusten, ez? Bai, hasi izan Sorbaldako bi operazio izan ditu, eta bizkanak hasi izan temporada honetan bigarren taldekin, mai ikaragarri ematen, eta ikusten da, nun amaitu don, ez? Hori da, eta gainera garrantzitsua, bete aipatzen dugu etxekoak txikiak izan dira, kontuz hor! Etxegua? Zer izan da hori, Iker? Bai, moldetik oso ondo irten da beraien jokalaria eta entxegua sartu da. Bueno, entxegua pena bat. Bigorentzat. Pena bat, oso politia izango zen beraiek utxen bukatzea. Utxean, ez? Gustatzen zaizu hori. Bai, asko. Bueno, nire nahi zain esigente izango, bonusik ez ateratzarekin. Gustora gogo naiz aurretxera. Aldaketa izango da Bigoren lerroetan ere. Eta goita bizemakia sartuko da Silva da. Eta lehen esaten ari nintzen bezala, Jon Barandiaran bezala ikusi dugu Josef Bea ere. Bai, hori da. Sorbaldan 2 operazio izan da eta bida zen bai ona ematen nahi dan. Nik uste dut... Eta gainera Josef bada jokalari bat, ibilbide oso garrantzitsua duena, esperientzia du eta behar genuen, ez? Josefek duen maila ematea, ez? Bai, nik uste dut jokalari oso sufrituk diela eta hoi benetan erakusten dela zelaien, ez? Lan asko egin behar izan dute horregoteko eta benetan daudenen
demostratzen dute hor egon nahi dutela eta hor egoteko jokalarik diela. Bueno, ikusten duzu, ereduak ere badituzula, zuretzat, Sorbaldan min hartu eta begira nun daude, Iker, eta lan bikaina egiten, beraz, hemendik gutxira ziur zu ere hortxe izango zaitugula, eta gustora goten nahi zurekin, baina nahiago zaitut zelaian, Eskerrik asko, bai, bueno, ikusiko dugu zer gertatzen da, baina ez, benetan ikusten da olako jokalarik, pena mezi duten jokalarik diela. Bai, jauna, hortxe Ordiziarrak atera dute baloia. Eta ez da egin markagai hori. Iker, lau puntu, ez? Hori bai, bost bai, eta zazpire bai. Lau puntu ezinezkoa. Lau puntu ezinezkoa, eta 6 ere bai. Bost. Nik esan izketan ere ginen, eta ez du ikusi ostikoa sartu duten ere. Baina badiru ez dutela sartu, beraz. 32 eta bost, 23 minutuan gaude. Eta melea. Izango da Galiziarrentza beraien zelaian. Baina esan gaurkoan meleetan Ordizia erakusten ari nagusitasunarekin. Bultzegin eta baloi horrek gurea behar luke, ez? Bai, nik uste ikusten nahi partidu guztin zehar meletan taldea oso ondo eta ea. Bortxe batzu berriz, orain honetan ez, azkar atera dute baloia Galiziarrek. Jakin bai badakite, aukera gutxi dituztela eta lastima. Asarratu egin da hor. Richard bere entxegua nahi zuen, eguneko entxegua nahi zuen. Baina epaia jokoa moztu du. Harritzen nau, ze Richardek ez do baloia atzeruntz bota, eskukin, baizik eta baloia hartu do. Bai. Orduan behin baloia hartzen dezula, ez dut ulertzen. Bai, nik ere esan, ez dut bat ere garbi ikusi zergatik hartu den erabaki hori epaiak. Baloia ostikoz kanpora gotu dute Galiziarrak, 24 minutuan goatz, esan, atxeen aldean komentatzen aritu gara, bildurra ematen digu, itxura du bigarren zatean geratu egingo dela, baina esan oso azkar pasatzen ari da, Bai, gauzak ikusten ari gara. Bai, taldea nik uste ordenatuta eta oso ondo jokatzen ikusten deula, eta hori aipatzeko da. Bigarren zati hasieratik hor jarraitu dutela. Ergi, 32 eta 5, tuxe aterako dute, Galiziarrek. Ez da nik hori, zuzen joan den baloi hori, baina epaiak iri etzaio iruditu. Galiziarrena da baloia. Eta zigor golpea. Bai, Bogan Lomasek baloie berreskuratu da, eta zigor golpea retenido gatik. Bueno, ikusten ditugu hor, Ikaitza daba. Eta hemen... Eta Lario berotketak egiten. Eta Ruen Carracedo... Eta Ruen Carracedo ateratzeko prest. Bai. Honek ere, Ander Alberdin edadekoa, eta maila ona. Eta aurten minutu batzuk izaten ari da, asa bukararako. Bai, oso jokalari fisikoa, eta veloziade askokoa, eta nik uste dut maila ematen dola, ez? Sartzen danen, bai, bihotza jarri edo daukezun guztiek jartzen dezu ez, zelaien sartzen zeanen, benetan amets bat dalako, ez? Nik uste dut, bai Altamiran eta baita lehenengo talden jokatzea orduan maila ematen da. Hortxe du, Ruen Carracedo Ordiziarra hau ere, zelaian. Eta esateko ere bai, gaur bere urtebetetze egune dela. Bai, bueno, beraz, zorionak egun politia, hori da, zorionak emendik, Rubenei. Eta zerratik ez, entxegu batekin bere lehen entxeguarekin ospatzen duen. Ongi hor, Jano Hitchko baloia berreskuratuz. Eta partziala, pitatu do epaiek. Lastima. Hogeita 6 minutuan gaude, gogoratu, 32 eta 5. Anpordizi aurretik, eta eraso bonusarekin dagoeneko lau entxegu egin ditugulako. Eta badatot, Sadaba eta Lario, berotzen ari zirenak. Eserleko aldera, zer aukeratxo bat ematen dien gaurkoan ere. Bigokoak baloia atera nahi ameraien zelaitik, baina asko kostatzen ari zaie. Gaurkoan Anpordiziak parteari neurria ongi bilatu dio eta ongi ari da lanean. Bai, defentsan lan oso ona egiten nahi da gaur taldea. Azken aldin demostratzen nahi dana, ez? Defentsa on baten bidez, nola lortzen diren puntuk.
Eta zigor golpea gure alde. Hortxe zer Alba Latek azkarrateratzea erabaki du. Aurrera egin nahi zuen, geratu egin dute ordea. Zabaldu baloia. Oso ongi Richard Magututia, aurrera egin nahian. Lurrera bota dute ordea. Eta Richardek baloie berreskuratu do berriro. Eta entxegua. Bigarren entxegua, Mikelentzat. Gustora gor Mikel Laizpuru etxera, bigarren entxegua beretzat. Bai, mezitako partidu gaur Mikelentzat, bai. Lan asko egiten nahi da eta benetan garbi ikusten da zelaien, ez? Bai, lan asko egiten duen jokalari bat dela. Bueno, bitartan begira gabiltz beste partiduetan zer gertatzen ari den, eta bat Korrubi 46 eta Hernani 22 une honetan. Beraz, Ez dut uste Hernanik bonus lortuko nik, 22 puntukin. Zaila du, bai, orain dibintza, baina bueno, hauek ere minutu batzuk izango dituzte aurretik. 12etan hasten zen partidua, ez? Baita ere, bai, ustu baitz, ordu berea jokan zutela. Beraz, joango gara, esaten, zer gertatzen du baita ere, zelai horretan. Eta barrura Ekaitz Sadada eta Iñaki Lario. Eta barrura baita ere, Daniren ostikoa, beraz, ederki. Aldaketak, Sadada, pentsatzen dut. Bogan Loma zen bat. Loma esaterako dela, honek ere atxen alde, bardu, honek ere, zenbat minutu, Iker. Bai, eta maila oso ona ematen. Eta Joan Tudela. Joan Tudela. Zer esanik ez. Zer, eske hori da, agian, ez dugu beraz hitz egin, baina egia esan. Eta hau bai dela beti maila baten duen jokalarea. Honek ez du galerik egiten. Hau beti hor dago. Partidu guztitan ikusten da. 29 eta 5. 30 minutuan sartzeko, 10 minutu falta dira. Atzera baloia, Dani Korolek. Horriretza, oso ongi Richard, orain horretan bai, lortuko ote du. Partida guztia dara mantxegua lortu nahian. Eta orain bai, ez du harrapatuko. Eta harrapatzen badu ere iritsiko da. Eta lortu du. Eta baloia bota, eta liga irabazi balu moduan ospatzen du gainera. Gogoa zuen gaur Richardek, entxegua lortzeko egin. Bai, nik uste gainean mezitako entxegua, ez? Borroka asko egin du, aukera asko kendu dizkio gaur epaileak, ez da? Eta 50 metroko olako karrera bat, eta benetan mezitako entxegua nik esan nuke. Egia esan jogalari bikaina da, eta hanportziak zorte handia du bera hemen egoteaz, ez? Oparitxoren bat bazuen norbaitentzat, norbaitek zer esan dio. Eta 44 eta 5 markagailuan, 30 minutuan gaude. Eta 2 puntu gehiago horrekin, 46 eta 5 jarriko ginateke. Eta Iñaki Suso ere, ateratzeko prest. Bai, lesionatuta ibili da. Gemelo alden roturatxo bat izan zon. Eta etzan berresuratzen berriz. Hasten zan entrenatzen eta behin da berriz berriro ere hausten zen. Eta nik uste ea mezi ditu 10 minutu, pixkanaka talden berriro sartzeko eta oso jokalari bikaina. Eta garrantzitsua da taldearen. Eta baita ere, Mikelei eta Zalegok bai eskertzeko Mikelei. Eta gaurkoan bi entxegu lortu ditu gainera, beraz, gustora joango da hor bazkaltzera Mikel. 9 minutu partia amaitzeko, 46 eta 5 markagailu zabala gaurkoan. Eta Hernanik burrukan jarraitzen du, Iker, 46 eta 24. Zigor golpe bat, sartu dute. Lurrera, Bilbokoak. Eta Habana, pitatu da. Bai, beraien jokalarie, baloie hartzea jundanen, baloie aurrerantz, berro izaien.
Bueno, beraiek 5 puntu horietan geratuko bazien, bai. Markagailu politia izango litzateke. Bai. Era hor despiste txiki bat izan da, horri esegin die jokalariak eta Bai, baina tira, markagailu ona eta gehiago aipatzen duguna, bonusarekin gogoratu, sailkapenean 53rekin geratuko ginateke laune honetan eta Gernikak 54 dituela, beraz presio galanta baita Gernikarentzat ere urrengo partiduetan. Oso ongi Phil Hasford lastima, ies egin di hor baloiak. Eta hor ikusten dugu Iñaki Hilario, Jano, Ekaitz, denak apoion. Hori oso garrantzitsu. Bai. Batuxa izango da, Galiziarrentzat, 7 minutu partida amaitzeko. Burrukan, melea hor. Oso ondo gelditu dugu mol hori. Eta beraie baloie zabaltzen jundien momentun akatsa egin dute eta bentaja eman do, baina ez dugu aprobetxatu. Orduan, melea izango da gure alde. Ergi 7 minutu bakarrik, partida amaitzeko. Beste mele bat. Partida amaitzeko 6 minutu falta direnean. Nik uste dut politia dela ikustea taldek hainbat aldaketa egin ondoren jarraitzen dola maila hona ematen, ez? Askotan gertatzen da aldaketak egin eta taldea